Jaurlaritzak ez du Bilbao Exhibition Center lurzoru azaltzeko azmorik orain goz. Arantzatapia garapen ekonomikorako eta lehiakortasunerako zailburuak bai duenez, Barakaldoko erakustasokako espazio handiena, hau da bizkaiarena, esku pribatuetan utziko dute. Kudeak eta lan horren truke beken diruko puru bat kobratzea da asmoa. Alabertapiak tapiak berretzi egin du 2016ko beken oreka ekonomikoa lortzea dela helburua eta horretarako ahalik eta etekin handiena atera behar diotela erakustasokari. Hildo horretan bekeko gastu operatiboetan 2011tik aurreztutako zenbatekoa 1,7 milioi eurotakoa dela zehaztu du. Gainera, azken hilabeteotan egindako lanari esker, beken beste sei asoka hitzartu dituztela azpimartu du zailburuak. Gogoratu oraindik dik irureunda berrogeita mar milioi euroko zorra ordaintzea geratzen zaiola erakusta zokari, eta 2000 amalagoaren urtean bi kredituren epemuga amaitzen dela eunda berrogeita mar milioi eurokoa inzuzen. Tapiak diru hori osori bueltatzea ezinezkoa dela onartu du eta berfinantzatzen saiatzeko lantalde bat sortu dutela aipatu du.